Epeleko konpostatze planta berria Bergaran dago, Gipuzkoan. Eta lurraldeko gaikako bilketa tasa altua konpontzeko diseinatu da, konpostatzea ahalmena handituz. Aurretik 2008an martxan jarri zen Lapatxeko konpostatze planta, lurraldeko lehena. Epeleko planta berriko instalazioa eta tratamendu sistemako hobetzeko balio izan du. Planta honek Lapatxeko ahalmena laukoizten du eta Gipuzkoan sortutako 10.000 tona biohondakin tratatzeko diseinatuta dago. Planta honetan lortzen den komposta A motakoa da. Hau da, kalitate gorenekoa eta ongarritze produktu gisa sailkatuta dago material organiko biodegradagarri baldintza kontrolatuetan. Prozesuetarako kontrol sistemak daude planta osoan, funtzionamendu aldaera guztiak kudeatzeko eta ekoizpenaren monitorizazioa, kontrola eta jarraipena ahalbidetzeko eta produktu finalaren, kompostaren erabateko trazabilitatea bermatzeko. Konpostak hainbat erabilera ditu, hala nola nekazaritza, lorezaintza edo obra zibila. Produktu honi esker, lurra emankorragoa izatea lortzen da, baita ureztatzeko ura aurreztea, fitosanitarioen erabilera murriztea eta CO2 isuriak murriztea. Epeleko konpostatze planta berria, bost eraikinetan zatituta dago. Harrera eta deskarga eraikina. Egituratzaile biltegia. Nahasketa eta higienizazio eraikina. Eltze eraikina. Produktu amaiturako biltegia. Plantarako diseinatu den banaketa eraginkorrari esker, zatizikinak eta garbiak erabat banatu daitezke fisikoki, eta prozesuen arteko materialen garraioa gutxiagotzen du. Konpostatze prozesuaren lehen fasean, material egituratzailea eta bioondakina jasotzen dira. Jaso ondoren, prozesua hurrengoa da. Bioondakina nahasten da egituratzaile freskoarekin eta bae jasangarritasunerako. Biooksidazioa tuneletan. Epeleko plantak 8 konpostatze tunel ditu, bi deskonposaketa lerro paraleloan eraman ahal izateko. Tunelek sistema eta teknologia espezifikoak dituzte prozesuan baldintza honenak lortzeko. Ureztatze eta xurgatze bidezko aireztatze sistemak dituzte, nahastearen temperatura eta hezetasuna automatikoki kontrolatzeko. Azkenik, eltze prozesua errenkadatan bulkada aireztatze behartu sistema baten bidez. Plantak, konpostatze prozesu guztietan sortzen diren lixibiatuak jasotzeko sistema dauka, biltegietara bidaliz usteltzea eragozteko. Biltegietan jasotzen den airea desodorizazio sistema batera eramaten da, garbitu eta desodorizatzeko atmosferara bidali aurretik. Prozesua amaitu ondoren, konposta baetzen da. Sistema hau osatzen dute metalak eta plastikoak erauzteko burdin banatzaile batek eta banatzaile neumatiko batek. Modu honetan, Epeleko konpostatze planta berriak, GHK-kuetan, Gipuzkoako lurralde historikoan sortzen diren bioondakinen zati bat konpondu nahi du.